Baten bat be, YouTubeen jartzeko baten bat idazten badago, porfa, mobila. Txistea zuzenekoan kontatu behar dut edo izan daiteke off camera. Bai. Zu, onja, desbelatu dezu zure sorpresa. Ez, berdin da, baina, prestatu flipatzeko. Apparently, I'm not as good at shutting out the world as I used to be. Then try harder. We do. Eso sin conexión. Pues hipsterrendik barregarria. Bai, nire hipster Never been nimina. much of a sporting sort, has Unky? Me? No. Coached a bit of midden ball back in the day. Fine boys, every last one. Aye? So why did you stop? Well, couldn't face it after the accident. I mean, they said it was mechanical failure, but I reckon some enterprising sort cut the cables on the lift. Yeah, it's a long way down from the Faustschlag. Hurbila joango naiz bizitzarra lehen segundu. Asked some very pointed questions. It's a cutthroat game, and it don't just stay on the field if you take my meaning. You'll have to teach me how to... Bueno, Gabon gazte gente, zer moduz gaude gaur astelena. Gaur kriston giroarekin bertan egoteko lesrekirezik. Tope. Bueno, eta hemen betiko moduan Neo, gure txokolate jauna, gaur komentatu. Zenbateko graduazioa du txokolate hori? Gabon. Oraindik egun. Bai, oraindik buka. Bai. Eunian ondio? Bukatu oraindik, así que hau txokolate... Txokolate gogorra, honek Bilboko honek txokolate gogorra jaten dute. Eta bueno, a ver, Arlak ze bueltau da, ala ez da bueltatu, ura eratetik. Ez da bueltatu. Eta gurekin eminentzia bat bueltatu da Vermintide bi jokatzeko. Gure eminentzia, Lasto Txapel, Gabon, kaixo! Gabon gazteok. Zer moduz? Bizitza, ondo ero? Ondo, naiz gezatzen. Ezak ejantzen, ondo ordun. Bueno, a ver, Lasto dato sorpresatxo batekin, baina Arlak itxingo jau. Ze bizitza errealeko hidratazioa behar zuen, eta, ur botegia hartzera junta. Barkatu. Bueno, a ver. Bueno, zergaitik da imperioa nire fakziorik guzti. Bueno, vale. Txogon. Arlak, kaixo, kaixo. Kaixo ikusen bizitza errealea ja lagadozu alde batera, ero? Ja, du hori ekstra ez txistit. Zaguak bezala. Bueno, ordun, oin bai, Lasto, bota zure sorpresa. Zergatik imperioa da nire fakziorik onena eta zergatik Midland nire probintziarik gustokoena. Ez matzen duzu. Midlanden bizi direnak Midlander tarrak direlako. Badabontiz. Midlander. Midlander. Hore, mango diot, Bai, a ver. Txoin. Guazen jokora, guazen Lasto dao nerviosota. Guazen. Venga. Acepta. Guazen. Ondo. DLC berria, azkenengoa.
Wow. He's right. A ver, zela san, Quarrel of sorts. Zete the right kasira. of the will. Dead. What else? Bueno, bintzat etxai berriak izango ditugu. Hori da. Hori eskartzekoa da. Beti Opera. arratoiak eta kaoskarrak. Wow. Ostras. Dia seguak adarrekin atama. animaliak dira. Eskaben hauntzak. Eskaberrantzak. Antzumeak dira. Antzume magarik. Akerrak. A ver, Baina itu arte. Bueno, ez da inzaia, ez. Ez. Gainera konpainia honean. Bai, barria botatzeko ondo. Hemen ondi eskabernak dare. Ah, bueno, eske Vermintide da eskabenen erasoa. Hala, Esateko beste modu bat. Skyber, my babe. Hala bestia. Eta hemen atzetik, hemen bide badago gora. Gora eta ustut eskumatara kobazulo bat zegoela. Ez da gita hemen dago bat. Ah, que esta metralleta bat hau. Kauen dio, kargau inbidea. Fletxak. Ah, ez nahi zeldu. Hemen dago kobazulo bat. Hemen goian. Hemen zela korrika itxen zen. Bueno, egin dezakegu mapa hobi aldiz, bi bideo daudelako. Ah, amigo, vale. Sube bai jauzisa, ez, neo? Bai. Ya, vuelta. Ah, ya está. Ostra, men. Hartu del liburua, ya. Ya está. Ya posido. Ni ya está, liburua hartu dut. Leburuekin. Nere bizia Hago en la lechuza. sinpletasun horrekin. Hola. Hola, metralletas. It's a raticate. It's a right. It's a raticate. Joei. Bagoia. Hala, hilda da gola. Baina laga Da paki. Seguro? Ez dakite. Ostia, Mugitzen da. eta hau? Arma rudimentaria bat. Oh. Ostras. Hemen, segada. Emboscada. Hala. Hori da. Asoka da. Gero dago beste bide bat, gero jokatu alduguna mapa berdinen hartu aldena. Hone die laberinto del fauno. Hori da, No sé, die San Ferminetako. Horrezean, goizian aurkitzutakoak. Hainbeste Bai. entzierro korrido Hostia, dabe, ahí. berak ere. Hori nondik agertu eki. Kauen dio. Atzetik bebai. Gogor saleaki. A ver, han ikusten dut, zehose. Hostia, ahí, empaladoria. Me cachis en la mar salada y bueno. Ah, eta ikurriña bat dut minotauro bat, Ostra. ongi azteko. Bai, ala. Ikurriña. Nola Bai, hau da elitea, euren artean. Bueno, Hemen dago kobasu. Y Minotauro, o sea, bien. Aurkitu de gauza bat. arte saqueado. Bai. Arte saqueado. Hala. Puskerra. Gauza da hori ez dudara ikusten non dagoen. Ostras. Roleatzen super ondo, restu. Hola, eta hori, que guapo. Minotaurus.
Como que qué guapo, un chico eso, si no, ni hemen hostiatzen beraken. Dago hemen kolpega, Eta ni orain. hemen de jajas. de paseo. Viene a recoger el dado, ¿no? Horre txikoak miratxe, dala. Y, Qué hola, guay dado bat. paso de fandom. Horlo. Ala, bestia hijo dotza. Estandartea duen piste hauetako bat aurkitzen baduzue joan bere gana zuzenean. Estandarte bat, bai. Epa, hemen dago. Bai. Nun dago. Nun dago estandarte. Ja ez dago. Ematen die bonifikazioak etxaiari. Hala, besti gorro bat. Ale, venga. Joder, Fiesta. dado decapitazio. Au. Gutxienez bitxez berdin. Ulo, bomba. Epa, atxera. Eta DLC honekin gertatzen dena da beste mapa batzuetan hauek agertu aldirela. Ah, bai. Amigo. Mea, zukin biozu partida. Hori da. Batek badauka DLC-a, gertatu daiteke partia batean, horietakoak topatzea. Ah, ondo dago. Gauza da, denesolik mapa bat, DLC hau ez da oso maitatua. Ala. Karo, eske gainea, dirua gastatzen baduzu DLC mapa bate gaitxik. Ez? Horregatik erosi dut, berapenetan. Bagoia. Hola, qué guapo. Ah, baina bendik ez. Hacienda. Joder. Na. Hacienda. Ja. Hacienda. Hartu biote horre dago sendat gaia. Nun. Ah, hemen sendatu Hartu. Ja, ingote, ondo soiazte? Bestela hartuko, Ondo goia, bai. Bueno, eske nik indot hartu eta edan. Osea que... jendea dator hemen. Raticate. Bi xagu etorri dira, bain. Oin nasketa dauko. A ver, Hemen Eta eren artean laguna dira. Bueno, lagunak baino aliatuak. Amigo. Auruka Raltra. Izatez pizti horiek ere batzuk dira Nargelen jarraitzaileak. Hola, potolua. Ya está. Ya está, potolua hil dau. Horse dao. Balak. Hartu balak. Hemen te dago, Eta ipuño. Hostia. Hola, estandarte. Eta ze gertatzen zan, estandarte. Apurtu. Ematen dio la bonifikazioak. Ah, berai. Bai. Bai, noski. Ole. Hemen estandarte. Ja. Zeikel ditu da atzian. Ni, atzean. Bakit non dagoen. Mapa hauetan galtzea arreza da. Ez da leku estuak. Gehiago. Hala, lur... Buah, lanzallamas. I'm not bested by wooden contraptions. Kauen dio, Gauza da joko honetan zehosaz faltaba zaio, batez ere kaosaren movida horretan, hori ja ostegunean.
Falta direla beste 3 fakzioetako gerlariak edo horrelako zehozer. Amigo. Bestela galtzen du apurua, grazia. Opa. Joder, beti. Metralletas. Hilda. Metralletas Hilda. Ez dago ese behor. Hemen goixan? Esateiko. Posioak urdinak. Baina hemendik ezin da. Ez hau. Manoia. Neuan investigatzen. Guazen. Túnel oriental. Hala, zipitxo mordua elkabe dituzu, itxoin neri. Hanka motzak notatzen. Izatez bitxo asko daude. Cerveza de Malta. Eta iltzaile bat Nun. Hemen atzian. atzean. You want to cook outside indoor, eh? No? Kill that bloody rag. Hala! Izan da hori. Lanzallamas. Ex-lanza, Goitik da. Helik ez. Hala. Nondik? Piromaniak. Hemendik goitik, salto egin behar da. Salto enviada. Jepa. Ui. Hala, ez dakizela eran. Hauntxe. Ez nekizela eran eta erabili dut. Venga, igotzeko. Torriko dia danakona. Hala, bestia. Bueno, ba, gu bera, venga. Hala. Ah, Ez loco, izan behar. Gu gara bermintaida. Claro. Beldurra ni. Bueno. Hau hauek. Astotxo. Nun, astotxo ez. Akertxo. Atzean daude. Atea nun. Atzean. Atean. Ez atzean. Atean deika, daude. Zein da odeika. Hau ez, posioa ez. Zombies. Opa. Dia aker monstruak. Hauntz monstruak. Akerre izakia. Ala, hilda nao. Ostras. Hildote. Uf. Boa, zeizan da hori. Kaoseko gerlaria. Ai, etxeti David. Bai. Claro. Violentzero. Ala. Bai. Panak dauzkagu atzetik. Panak, bera. Los panas. Bai. Los pa... Hostixak, A ver. I justo gare gerraren erdian. Eta mendik nora junbiga. Abiatu behar dugu bide bat. Piztien bidea. Ino, amen. Akabatzen. Be surrounded, but hurt help. Ostras, batoz. Oleada. Oliada. Liada. Oleada liada. Egon esedia. Hauntzak akerrak ala esedia. Izen zientifikoak segurata. izaki piztiak. Bai, izaki piztia da. Homeras bestia. Bai. Bai, baina nahiko... Pum. Mierda. Kaprinoak dira. Capriz. Ja, bueno. Kaprino euskera. Pero, Caprino hori ez da jokonetan makete gertzen da infanteria eta monstruak. Infanteria. Gauz hauek dituzte minotauroak, imaginatu centauroak eta horrelako gauzak. Bai, baina honek Minotauro... Osa, ez dauke... Ez dira bakunoak, honek dira más kaprinos. Teoria. Olo.
Minokabra. Minokabra. Eta hauek funtzionatzen dute zenbat eta indartsuagoa izan, elidra izateko aukera gehiago. Nere ustez honek urten dia Narniako armairu. Kaosaren influentziatu daude. Narnia. Narniako armairu. Narnia. Narnia. Ja, hau bai da Minotauro, abez? Hau ere hauntz gizona, zabe. Ala bestia. Gauza da batzuetan, monstro hauek joaten direra hirietara eta, bueno, emakumeak Akabat. bortxatu gehiago. Ala. Ya está, Eta badaude emakumeak loreari oinarrituta, osea, joaten direla hauen akelarretara eurekin larrua jotzera nahi dutelako. Baina orduan... Orduan... da... Ja, hori ezberdina da. Osea que... Hori guk hobeto onartzen du. Orduan, berez... Gure etxean hobeto ikusita dago. Bai, hemen... Euskal Herrian hori onartuta dago. Erlazio konsensuatuak beti. Hala, ikusi. Ikusi que guapo. ¡Uepa! A tomar por saco. Hilda nago. Hala. Hori itxegitagatik. Baina, bueno, baina... Bera be jauzida. Hori da, bota indu. Baina lagundu? Lagundu mesedez. Ze raza zaten da. Sakrifizio gehiagi egin du. Bai, eskerrik asko... Venga, ja. kontuz zu jauzi barik. Hasiko naiz hiltzen eta... Ala. Alba zu lasto salbatu bestiak. Bueno. Ni Manik salbak. Ni linez. Ostra, no joribies. Ze letra san. Ez que gonda bug bat hemen, ea letrarekin eta gauzi naiz. E letrarekin da. Ja, ez gare. Ez da... Ez dago libururik eta ez. Da bug antzeko bat. Bai, zein diote man. Ez gaude. Bueno... Ba... Errebibituko beharko dugu. Ni hilda nao, Berak ezin da askartu prozesua. Bugeatu da. Hilda izin. Horregatik guztien dut jendeak ere gorrotu duela, ditula kopia. Zu bakarrik. A full. Joder, eta nik oin kameran ikusten dut reki. Ni ikusi beharrean. Besteak agertu gara beranduago. Eta ni ez naiz jauzi. Ni no. Eta, no sabe. Hain klik. Klikin... Klik itxen badozu aldatzen juten zen. Ez, baina ikusi alzaituztet zuek. Neo, laga sendatziei eta jo. Ez que ezin dut, justo. Ez que jo itxen dut zu, Hori da, jo. Hoi purdian. Hori. Jo, manporrete. A ver. Joder, ya justo agertu da. Bai, justo. Ba, kasualidades hori ez da komeni, Hemen bada espaia inoiz inspiratu esertaz, agertu dela hor engendro bat eta gero potolo bat. Baina engendroa junda pikutara. Neri pultza indozta, ni jauzi naiz, gero zu Ja, bueno, batzutan gauzen da. Nik inkat bultza bai, baina danok junk. Nere ustez bultza indozu. Reki dago nire azpian. Arlak non dago. Ez dakit, ezkeni ikusten zaituztet zuek irurok, ez? Nere burua ez. Neo dago... Ja, baina nik... Bale, ikusten dut orain. Igual ondo dago, porque hola ezin dut esan hemen nago etorri bila. Potolua ez dakik unun dago. Ez, ni nago eskina baten eskutatuta. Kontuz... Gertu gaude hor azpian. Venga. Bai, rekin gana iritsi da, oso ondo. Bai. Kontuz, potolo bat... Seguratu zona, igual lehenko, Ja, baina hor... Korri. Venga, saldatu neri. Orain ja... Venga. Albationea... Go to the jungle. Potoloa hor goian. Reki ondoan. Ya está. Arrapatu dira. Torbellino. Potoloaren bila, venga, raka. Reki... Potolo bat gutxiago mundu. Riki raka. Zuntza. Nun dago. Aspaldiko parte zilinga, tío.
Novatada. Eskerrak. Novatada. Hemen Eskerrak sendatzeko. neozola. Baina danak sendat... Bueno, ez gare sendat. Hala. Musikota. Batoz, hemen egingo enboskada guk ere. Horrelako zehose. Hala. Taka, taka, taka. Guapua dare honek, hauntzak beltzak. Hauntz beltzak. Hauntz beltzak. Bai. Bestia beltzak. Tare bat Atzerrak. beltzak, ja. Armadura dutenak. Ez, beltzak. Beltzak eta txuriak. Bai, armadura. Daukate. Hauxe ez. Horra tira. Ez, beltza dia. Ez? Ah, Dare batzuk beltza diana. bai, bai. Bai, bai, si tu lo dices. Bai. Berak esate madu sinezuko dugu. Claro, claro. Tontua bana y sala, venga, fiesta. Sorcery run out of control. Eta, que sí, no. zabaldu. And it carries a risk. Bendi. Non. How can I say no? Munizioa. Kaskeso. Munizio. Polizia ematen Sendagaiak. badute. Eta hemen sendatzeko. Bueno, eta hemen ja, Hau. boss Ah. final, ezta? Movida. O adorno Eta aterria. un movida. Recoger. Ah, es. Recoger. Recoger. Bueno, movida así da. The final boss. Ya, añascar. No, pues. Bueno, final boss. Chaval. There may be a Hotxe tiratuz. Joder. Eda. Interrumper. Eta zela, egingo dugu. Estandartes, a ver. Ze Juan estandarte. Bergador eta estandarteak zuntzitu. Bat gutxiago. Akabo mundua. Akabo zuen jauna. Ez dakit zenbat diren, baina bueno. Adarren boterea. Baina... Osa, ez ditute identifikatzen. Agertzen dian ez behinka. Han, señala huitxe itxu. Vale, orduan bai. Kontuz, gerlari bat. Beka! Pues ni baino kriston handixo badia, tío. Non dago Esan beste bat? daiteke direla gizaki antzekoak. Bai, baina ni... Gizaki ni minua- mutanteak. Ni minua naiz. Bueno. Ipotzak eta ipotzak daude. Ba, dao, orduan, hasierako bideoan agertzen dan eszena, nahi dago esan, emakumea akelarre batera joan zala. Zagotzen. A ver. Pero? Badaude emakumeak furroak gustokoak dituztenak. Eta orduan hauek egiten dutezten akelarrea joaten dira bere kabuz nahi dutelako txortan egitera. Bai, baina, hasierako bideoan, DLC-aren bideoan, bai, The banner. Zuntxitu barrena. Destroitu bannerra. Beste bi. Hemen dago beste bat. Bat da principal eta bestea zuntzitu ardena. Ya está. Hau da morea eta dana. Ikusi dago hacker morea. Morea. Slag. Slag. Ikusten. Apurtu eginda. No veo. Oin zein dator. Hacker beltz. Orain, Hostixaki. horra. Vuelve. only postpone. A la fortaleza. Vuelve. Lortu dugu. Lortu dugu Bai. hacker morea. Akelarre izu harria gaurkoa. Oh. Agur, Eta ya está?
Bai, baina gauza gehiago daude frogatzeko, Ah, Lehen ikusi ditudanak, ez dudala inoiz jokatu. ba, horrek. Baina joan beharko gara gora. Vale. Karo, igual hemen gauzak ezin ditugu erabili, ez? Hala bai. Ez. Ezin dituzu erabili ez. Ke pena. Bakarri zazpi? Empate. Espezialak, eta eliteak. Empate. Joko honek duen gauza txarra da, zenbait buru lortzen badituz, ez badaukazu DLC-ak ezin dituzula harrapatu. Ai ama. A ver, Jarraitu elfari. Joango gara Azurren liburura. Azurra. Edo azkur, edo agur. Azúcar. Hau ez dakiz ze gertatu daiteken, Hau da oso randoma. Nio zabaltzen gauza. Vale. Ez dugu zabaldu ez, Ez que DLC ez baduzu ezin da jokatu. Baina zuk? Ja, esaten du... Denok eukibio. El grupo no cumple los requisitos. Ya, macho. A ver, guazen. Zein da hau? A ver, hemen zer Vientos de dago. magia. Vientos de magia, hori. Hori da, ez daukazionez hori ezin dut egin. Cuando este activa... Jokatu dezakegu kaosaren movidak edo izatea mapa aleatorioak. Vale. Mapa aleatorioak orduan. Etxoin guazen ikusten. Edo kaosaren desertuak. Hori. Vale. A los yermos. Bai, guazen. Hau da, sartu ginena azuta ni, Neo. Ez? Nahi barik. A ver. Sala de Orain atare komunera noa. Da kampaina, ez tipo kampaina. Bizitza errealeko beste bat. Kosmetikos. Kosmetikos. Talentos. Talentos daukat elegitzeko hemen bat. Aumenta la munición, recuerda que los alijos supervivencia a 30%. Matar a especiales tiene una probabilidad de 20% al saltar la poción o bomba. Luchador borracho, hori hartuko dut. Matar especiales otorga una probabilidad del 50% de obtener una botella de cerveza. Tras beber la cerveza, esta otorga 3 de velocidad de ataque. Hori hartuko dut. A la saqueador. Luchador borracho a la saqueador. Bueno, está aquí. Saqueador se ematen da. Posinuak eta bombak. Eta zerbezak se ematen da. Saqueador borracho. Saqueador, luchador. Ajá. Ematen Baina, dut botella. zerbeza izango da sendatzeko, ez? Ematen dut su velocidad de ataque y reduce el daño recibido. Durante 5 minutos. Bueno, zehoz. Igual hori, probatzeko. Venga, va. Northward bound again, Drengarasi? Ya. Ala, 6 anda hori. A ver, banago. Oso ondo. A ver. Juan Bargara, bera. Bai. Beraino. Bera. Mapa bat dago. Izu. Caja de munición. Engarrek irekizu. Hau aktualizazio bat da. Recluta. Nahi duzun edo veterano. Recluta. Lehengo recluta. No vamos a liarla. Vale. Hau berdin da zeinek hartu, orduan.
Bai, hau ez da DLC bat. liar is Jokoaren aktualizazio bat da. Vale, falta da Arlak. Markatu iso. Vale, orain agertuko dira aukera batzuk eta egin behar da aukeraketa. Ostras, Bide bat egiteko, sonalde batera heltzeko. eta ointxe gertau da. Ah, ona, sartu bigatu. Sartu behar zarete. Ointxe biau, Ez dakit. Arlak. Egunon. Ah, baina... Torri ona. Ah, coño, markatu, es que digo, nola juntia. Egunon. Vale. Egunon. Txokolatea ez duzu jan, Bai, baina... 100%. Neko gutxikoa. Se, gurasoei tokatu... Orain aukeratu behar dugu bide bat. Ah, vale, qué guapo. Ah, Desfiladero fetio eta jartzen dizu hor zer da agertzen diren. Escaverne del caos, hordas. Eta hau bukatu inbia da edo adibidez inaldeu pantalla batzuk eta aurrengoan jarraitu. Bukaeraraino. Akatzen bazaituzta, bigarren partidan, galtzen duzu partida. Bai, baina adibidez, joate, osea, izten bau jokua, bebai galtzen da progresua. Bai. Venga. Helburua da ertzera ona, arena de la fortaleza ara, del tirón. Uf, bastante. Osea, galtzen pantalla, duzun bizitza, heltzen bazara azkenera, maparen azkenera bizitza erdiarekin, urrengo mapa azten zara bizitza erdiarekin. Hau da gehiago roleplay. Bueno, a tope. Venga, venga. Sendagaiak bengun, hori. Zuek erabaki. Nila erabaki. Ah, eske nik ez dakit. Elegido. Hala. Gero daude sonaldeak deskantzatzeko eta bar. Ondo. Guai. A lo loco. Ah, eta hemen lortu alda dirua eta diru hoiekin hobekuntzak eta bar lortzea. Bai norbearentzat eta taldekidentzat. A ver, da. Monedas del peregrino deitzen direnak. Honen mapa honek zedia, berriak ala ez. Bai. Ah, Guretzat, puente bai. del mendigo. ba, nire txat beti dira berriak. Ez du gogoratzen ez ez. Ah, eta sonalde batzuetan badaude egiteko desafio batzuk dira monstru batzuk agatzea. Eta ematen dizkizute bonifikazioak. Gauza berriak. Eta dirua banatzen da lauren artean. Ja, 28 irabazi du, ja. Venga, bera. Zuek bera. Bera. Ni sua botadot. Baina, Etorriko dia oin. Dator Strangulator. Ah! Empaladoria. Zer Zaitxineri. empaladoria? Estaba empalatzen horrek. Nola esetz. Ez, strangula hoitzen da, ez ikusi. Nun dao potolua. Hil dugu, ez? ba, beste bat egon. Agian beste bat dago. Nun dao. Everybody's got Joe, Epa, harrapatu. Vale, hemendik ez da. Bide izango da horretatik bera. Ostras, Amen. Edo izan daiteke evento aleatorio bat. Bai. Hau ez da huin, Hemen inoiz dakizu zer barato, datua. barato, atxetik. Zein dator. Eta nun dao Torbellino. potolua. Ging, bez, harrapatu, Arlak, Ez dakit non dagoen. Arlak volador. La colador. Andao. Ya está. Gautxada batzuetan ez dela ikusten. Claro. Da un mafioso. Da un mafioso escalador. Eta hori? Hau zer da. Hau? Zer da hori. Ba, laguntza eskatzeko. Ba, baina ez daukagu, gehiago behar dugu. 150. Bueno, ku bakarri nahikoa. Kabo mundua.
Torriona gerlaria. Horrakik hemen diruarekin, zautu bai. behar duzu gutxi gara bera behar denean. Ez dakit zer egin dut. Osa, orain mantentzen baduzu daukazuen dirua, bigarren mapa eta gero, Diru gehiago. lortu aldituze gauza berdinak. Kauen dio, Eta armako betzeko ere erabil daiteke Ala, dana pikutara. Bai, nola egiten templar da. arman. Ematen baduzu templar arma, armak hobetzen dira modu aleatorio batean. Hil ditzuzu ella, ala ez. Hemen arratoiekin nago. Claro. Erando de agilidad, baina en vez de agilidad mandosta de lentitud, tú. Motel, jun naiz. Berserker. Gora. Izate zau leveleatzeko sistema hona da, hemen jokatu. A ber, eltzen gan bukara. Dirua. Bai, egin behar da mapa bat egin, urrengo mapa egin eta horrela. Neo, mesedes, Nola líes. Justo. Susto. Egun dela lotamar daukou. Tango ya? Ala, venga. Esto no. Pero, ala, se polita. Suba. Ala. Arraultzetan joko txut. Ganberro. Neri esko. Akelarra behintzat egin dugu. Ben, Uepa. atzian. Rapa bindosta. Nik ezin ez joan, ja. Akabo. Behan gaude. Akabo. Ala. Ezin Tripakia. dugu. Ezin dela digo, ja, Es que. Akabo. Aurrera goaz orduan. Zaitu Bai. behaga Empalauta. ez banatzen, baina zaila da. Beste bat? Akabo mundua. Hilin doste. Hilda dago, Hilda nago. Ja, Ezin da jun askarra, tío. sacrifica. Cerveza bat urten jat. Eian. Poción de vida compartida. Ez. Gurekin ez, Nerekin ez. Bestela ez nahi siltzen eta hemen gelditzen. Ya está, hoen bai nena. Vale, hiltzaile bat. Kaka indot posio bat. Hiltzailea nere atzetik zeuan. I'm not one of your Atzetik datoz. Atzetik neo. Kontu. Hor. Intercambio de armas, ez zeu komeni. Que guapo hori, ez? Pa. Pa. Intercambio Bai. de armas. Hostia, liberar. Zeini. Mira, claro, intercambio de armas da aleatorio. Atzetik Baina, kontuz, granadas lacrimógenas. failed gas rat. Eta ni nun agertzen naiz orduan. Good for you. Aurrean. Aurrera, jarretu behar dugu. Vale, hemendik da. Amen. Bai, jeitsi. Kontuz dao metralletas. Ero lanzallamas bat. Badoia arutz. Doia zuen gana, There's a fire rat nearby. Bai, hemen dago. Ala. A ber, baten bat, ez da gertu inobe hondi hemen. Hemen diru mordua dao. Hemen Bueno, ikusten zaitugu. Bai. Han kontuz dator empaladoria. Estranguladoria. Bai. El empalador Nosferatu. Black Tepes, bai. Tempest. Joy Tempest. Joint Fix it. You hit him by mistake. Chimist. Chimis. Ez daukat. Kontuz atzetik beba atosta. Así que Bai, leku eskudos ezbanetatik datoz.
Ala, egunen baten soia. Bera, beraino. Jun naiz behin baino geixo, baina tan merezi dau. Tot. Panoia. Joder, me ha quitado el mérito, tío. Cerveza. Hola. Ore. Birman, hemen beste bat. Ole, venga. No de manita Chetik. Pedo man, todo por un sueño. Kaiserio. Cerveza eranta. Azkena mozkortuko zara, Bai, ez da bukaeran zela bukatu dugu, baina. I'm ready for you, shield rats. Txoin. Hala. That's a Boubadir. La. Joder. Hala. Apurtu jatatzekoa eta rebenta behin da, Bueno, Txoin, hemen atzetik. Ze dago. Ratik egin. mendirua. Hemen ez dago eze be. Han bestia eraten be bai. Eranda. Kupela. Hala. Packmaster. Diru guztia hartu, ikusten maldima duzue. Recoge. Ez daukat bara ikorrendako, Ya está. Ja. Non da? Baina, Eta bere lagunak atzetik itxoa. zetorren bestia. Desagertu inda hor xagu bat. Dirua. Nun sabete. Ez que oin bajau inda hemen. Hortik joan bargarelako. Die easily enough. Kontuz azpian. Hemendik. Eta atzetik. Gasifikadoria. Oh. Hala. Ja, batzutan ultia erabiltzea horda kontrolatzeko garrantzitsua da. Ba bai. Horregatik lanzaiamasa batzutan oso eraginkortasun handia dauka. Kontrolatzeko apur bat hortzen diren Epa, Oixepo. jokalariak. Ui, Joan behar gara gora, epa, Empalador, etorriena. ayuda. Eskerrik asko. Eso Baina estranguladore bat da, Vale, empalador. Estranguladorea. Ez que ez da benparatzen. Nola eze, sartzen dutzu makil bat, buruti be. Ez? Bai, harrapatzen zaitu zamatik. Baina, empalar da... Ja, ipurritik sartu ezta. Bai. Beber. Ipurdiko zulon, Eso, guazen manken gaitutik, moduan, urrengo kontrol ipurdiko zulon. Osea, ez que ez Urreko dakit zela. DLCan, bai. Debate oso Ez da izan behar ipurditik, baina hori da estrangulamiento. Empalamiento da... Stranger, Baina pintxuak dauzka puntan. Pintxo moruno. gauza da, kentzen dizula dola pizkanaka. A ver, Baina... Baina, aquí, joder, atxetik. más empalador es este. No sé. You to be a god. Ja, hori gaina batzutan ikusten duzu eta esan duzu gelditu. Come on, slang grabs. Or maybe batzutan just bakarrik. thumping of thieving wassocks. That works. Batzutan blokeatu alduzu, beste batzutan ez. My life isn't to be Aleatorio. Jo, zelako txarra, hiru tiro eta bata ezi. A ver.
Pero hor dago indarraren... Hemen dago esan dizuen misio hori. Zein. Comienza la prueba. Prestatu borrokarako. Vale. Aquelarre de atormentadores. Eta zera, hemen inbea burruka. Hola! Ah, Orain zuntzitzen hauek lortzen dituzu gauzak. Potolua! vuela, vuela. Ya está. Kauen, dio, beste badao. Nunbaitzen beste ba, gara noa. Maite maite du nik egan egitea. Eta isa lurrera, pikutara. Hala, bi aldiz segidan, eta hoi... Ah, Guatxa, eso es. Non dago orain? ez dakit. Baina, Vale, eta orain gauzatxoak ematen dute. potoluan undao. Birra. Reclama. Reclama. Hola. Eta hori operatu alduzu nahi duzuna. Hacen que los enemigos alcanzados reciban 200. Ipotxa jarri hau eta hartu eskutua. Ematen zutela bi aguante, da eskutu bi gehiago izateko. Obtén 5% de adicional. Eta deo bat jartzen du, protección de Quetzal, obtienes 2 escudos de aguante. Hori da, defentsan jartzen zarenean, agertzen zaizu eskutuak. Baina ni daukat, obtén 5% de poder radi. Daukat horda de Urluk, metralla eta bendición de Sharia. Ba, ez dakit ze hartu. Ba, guazen aurrera. Hordas de Urrik. Eta hau, busca ayuda divina. Ba, batzute ematen dizkizute gauzak, erregenerazioa eta bar. Laguntzak dira, ez Twitch mod, Ostras, ahaztu injau. Twitch mode. Ez eguaztu. Horrela ondo. Oren joan bergara horra, A la empaladoria. kontrolatzera movida hori. Arria. Xaguen paladorea. Arratoi estrangulatzailearen ordez. Xagu estrangula... Es que Hori. Xagu estranguladorea no suena. Eta empaladorea... Orain bizia leiraun. Hemen barruan. Bizia Eta xaguak akatu. Bizirau, zubarik. Hori da, berri txarraken abestia egin behar dugu. Hori da. Badakizuen moduan bete arte Venga, danak bota bera berriz. Ronalde hori gorri bilakatu arte. ¿Qué pasa? Joder. Gasifikadoria. Undao gasifikadoria. Hori apur bat nazia, ez? Undao. Ni danak bera. Qué bueno. Atzetik, me cago en el empalador ahí. Me han dado empaladores ya una. Entzuten zaio gainera. Bai. Entzuten ditan klinki. Joder, tiro bat bakarri neuka. Ah, kaka. Cachos. Joder, está diseinekin dotzama ya. Banoia. Ja, hau metraietu hau zan, tia. Eta bitartean eskamenak nire ondoan. A tomar por saco. Gutxi falta da. Ya está. Dana jausten dia, lurrera. Ya está. Bator, empaladoria. Empaladoria. Ah, metralleta. Ufa. Oraindik ez dago. Beste A zerbezatxo ver, bat. apur bat gehiago. Batzutan hau da oso estresantea. Bueno, bestela beste arratoi bat pilgo gehiago zen. Ah, nan, batoz.
Ala. Andare. Vale, hau jau, sonan jau gura. Ui, lato. Ala, ya está. Vale, oren Juan Bargara, ara. Korrika. Korrika. Nola da korrika? Tapa. Tipi tapa, korrika. Dirua. Hemendik dirua. Go. Vale, hemendik ez da ugatu, Ez. Guazen. Que batzutan jartzen du hori eta ez. Osea, Guazen, guztio no de la plaga. Peregrino, moneda. Peregrino. Orain bai. Nola. Lehenengo mapa eginda. Peregrino. Bat. Peregrino, moneda. Peregrin. Peregrin tuk. Orain jarraituko du urrengo mapa daukagun bizitza honekin eta guztiarekin. Ostia, ez dauka bizitzaik, Horregatik dauda gehiago RPG. Baina hiru zerbezatxo hartu. 10% Vale. Hasta crítico. de crítico. Vale. Hau da bonifikazioak nivelak pasatxagatik. Osondo. Orain egin behar ditugu beste aukeraketa batzuk. Vale. Barkua, ero pináculo de pesadilla. A ver. Barkua. Barkoak ditu berezi gehiago, txampon gehiago eta eskaben pila bat. Sí, son doble. Guazen Eta barkua. besteak ditu hor da gutxia. Ni barkora. Zuek nahi dozuna. Bueno, itxasontxira. Ez que bi aukerak zertzat dira. Urrengoa da lasatzeko puntu bat, hau gainditzen baldin badugu. Vale. Es que bestia, pináculo de la pesadilla pildurra mateosta. Eta bahía de la masacre Bueno. ez hainbeste. Vale, sanguijuela gehiago gango dira. Baina beno, Sanguijuela sedia. potoloak. Zein. Albondigak. Potoloak hori zugatzen zutena bizitzak eta zurrun bideoak, oiek. Hauen dio. Sanguijuelo. Bueno, berdin da. Bueno, berreskuratu dugu bizitza apur bat. Bai, pixkatxo bat. Recoger. Tamen ez dago liburuik. Ba, ez dakit. Piazzo, a ver. Ni hemen gehiago zentratzen naiz beste gauza batzuetan. Seems the eye of the Chaos Gods is Zazpiron dala, eta bat, at least dauko. for now. Se ha dado. Laguntza. A ver, Monedas. guazen probatzen. Hola, meditación de la no sé qué. Zuei beba llamando tzue? Eso, hau bakoitza egin behar du, ezta? Hori aleatorioa da bakoitzarentzako. Baina urten injatzu ez euse? Bai, Nik ez dute man. A ver. astu Decantado. intzaizer, baina zeo zerbait. Y a por ellos. Por ahí. Vale. Ez dakit, zesan, a por ellos. Mata un elite y no sé. Hemen dago beste bizi ale iraun momentu bat. Bizi ala iraun, bizi la... Venga, bat, nun dago? Hostia, Azken zatian. Again, the elf proves herself an efficient tool for slaughter. Ja, elfa oso hiltzaile hona da, beste gauza batzuen ondoren. Una epikutara. Nun dago bestia, amen. A ver, han zeo se dago, bebai, in zeo se, a ver. Neo, inzuk. Arma hobetzeko, Emon, suposatzen dut. emoio zu. Empla arma, ez, ni dauzkaren armaekin ondo noa. Bai, poder, irureun. Ostras. Bai. Hijo egin da. Ah, bai, a ver. Hostia. Hola, irureu. No. Zaila bat. Ez. Zaile bat. Bomba incendiaria. Epa. Amen. Desagertu inda.
Ala hilin anartzian. Ez, iltzail ikusi dut jarri naiz blokeo moduan eta rapat nago berdin. Gauen dio... Eskaber hiltzaile madarikatu pixu. Splinter. Zel. Splinter. Liada. Bota. Buatza. A vile brew, make no mistake. Hausan, Golden Eye moduan. Azkenengo momentuan lantzatu. Granada. Elite. Dangerous. Bai, kaos gerlaria. Ya está, hilda. Very well. Fandango. Bai. Very well, Manuel. Pero el fandango. Hor eskailera tikora, Hola! I've been thinking, Dory, which of these four great Kazaki grumpy is a slayer's A ver. Potolo bat gertu. stand if you'd ever had explosive Baina, nun. Hor, Justo, hortxe. ya está. Naizotzan Eta beste iltzaile bat. Dago posio hemen. Y topera nau. Nik ningot eta hartu. Hartu. Potolo beste bat. Jo, nik ez daukat a distantzia. Cerveza bat. Cerveza. Mendik ere bidea dago. Hemen lehengo altare horretako bat. Nun, horri emun. Zero zelen entzuten da. Ea zer tokatzen den. Amerratadora, ¿qué es? Ametralladoras. Agartuko dira pila bat gainera. Horre distantziakoak inbrozue... A ber, gauza hona da egitea, baina gauza da estresanteak direla. Bueno, nik uste... Kendu hortik. Ekipo... Eta nahi dut, egitea merezi duela ematen dizkizuten pasibengatik. Baina aldi berean, pur bat estresanteak dira. Bueno, izan litezke monstruoak. Baietz. I naixo dut ametralladorra. Hala, beste birra bat. Depende. Monstro izan daiteke monstro bat eta hori, bakarrik hori. Potolua, chaval, ire onduen. Vale. Reclama. Recoge munición, otorga 15 de salud. Al aturdir al enemigo a la vez aumenta. Método de Hoet. Cada ataque que no produzca un golpe crítico añade 5... Bakoitzak hartu behar du gure... Balak hartzen duten bakoitzen. Bai, bakoitza beria dauka, hor. Bai. Bizitza. Zema daukan bizitza. Dio badaukan nik bizitza. Hemen danak dara hilda. Nundi junbiga. Itxasontzitik. Itxasontzi baten Euskal Herritik Suposatzen dut. Daramaten eta Euskal Herritik oso urren, gara. Hala, eskopeta bat Egiazateko ez dakit nondik den. Hori da armak adartzen dizkizula. Ze arma ematen dizkizuten, sorpresa. Bueno, urdina, gutxi gora, bera. Eskupeta. Hemendik izan behar da. Eskupeta. Hemendik ez da. Hortik ez, hemen goitik izango da, ez? Handik? Eta Hemendik. horrek, moneda horrek, gero betirako gertzen dira edo haunketxakoa esagertzen dira. Zebela. Monedak, dirua. Hori mantendu aldituzu jokoa amaiera ino nahi baduzu.
Deskantzeko zonaldeak lortuak dituzu Suministros bonifikazioak médicos, eta bat diru erabiltzen. Hor dago medikua. Lasto. Ya está. Eskeda hori gastatzen juteko edo gordetzeko. Bueno, hori batzutan komendiago da. Urrengoan gastatzea armako betzen horrelako zeozer, edo bendizioak izaten, Médico. baina, bueno, hori ja bakoitzaren esku. Eta hartu dut. Vale. Ya topera nahoiz. Gauza batzuk izan daiteke, hiltzen moduzu bat esaterako, ondokoak izaten dute regenerazio ezak izan bat puntu. Uy. Sorpresa. Bajau inbiaga, ala ez? Ai, Baina eske dagoan Neo. ate bat. Bai, baina etortzeko ona. Bajatzen baga ezin gaigo. Ba, noa, ja, justo zua. Egin dut. Parrillada ala. Bai, Venga, guazen. Munition. Go! I'm right behind Eitzaron. sobrevive. Sobrevivire. Oh. Disco festa. Xagu festa. Motoxaguas de Marte. Hombre. Uste dut aterako dute la pelikula bat. Bada, justo. Serena. Ikusi. Motoxaguas de Marte. Bai, live action. Bai, ala. Atera bia dabe? Bueno, Ez dakit, atera aldute edo agian ez. Auskalo. Eman du, ez egin bai, klaster. Bueno, Lasto. Oin bai, zein da zure iritzia live actioneko One Pieceko telesaria? Nire gustatu zitzaidan. Bai, ez, da. A ber, jende berri erakartzeko, gero gauza bat da animarekin lotura asko izatea. Ba, agian ez, baina bestela ongi dago. Ni bigarren denboraldia ateratzeko zein nago. Pertsonai bat ikusteko batez ere. Besteak ere bai, baina pertsonai bat besteak baino gehiago. Bigarrena izango Nire da supren waifua. Alabastakua, ez? Bueno, alabasta eta beste gauza batzuk gehiago. Baina bai, gutxi gara bera alabasta. Doia oso... Bueno, alabasta, drum, txatuko dituzte arku asko sortze ataletan. these ships didn't drown themselves. Bizitza hartu hor. Topper, no? Eta Aquí. Fallouteko... Nik usin nahi duena da Nico Robin, live actionean. Boa, eta Falloutekua guapo, Nahi gustau jate, a ber zela gero... Zela bukauko da, baina... Baina, a ber, ondo itxen duen. Serenarena, Fallout. Bai. Juan gaitezen la barrura, punto pelota. Venga, bukatu. Nora. Bai, orain daukagu gainera erlazazio momentu bat. Ala, torri? No totala. Benetan? Sí. Hala. Ezin da, ya está. Ala. Reduce la guata. Eskerrak bestiruak heldu garen. Bai. Ba, bukaeran Ja, arrojo eskerrak, osea, Barreki, liburua Vale. bilatzen, seguro. Shrines along the path. Indosta trastas Orain. por detrás. Pilgrims, coins, Templo de la Fortuna, lortu opariak eta diru eta horrelako gauzak, eta indartzeko gauzatxoak, gu indartzeko gauzatxoak. Ez dakit. Ze nahi dozue. Indartu ala dirua. Ero regalos. Regalos. Olentzero. La caja. La caja. Yo la caja. Vale. Slanes edo nurgle... Ez dakitzen nahiago dudan.
Baina, gero berdin da. Gero erabaki zeinke. Bestetik juten basa, ez? Edo egiten du aleatorio, ez dut, ez naizoko goratzen. Mina de Beltasir. Bale, itxan, lehenengo hau. 0. Vale. Do you have Vale. any of those strange Orain gauzatxoak. them to the shrine to receive? Hauek balio dute dirua. If you have enough, Pues tauko diruik. perhaps you might seek a Ah, bai? miracle Bai, for badaukazu, your eh? party. Ez daukazu Your dirurik. coins Ez daukan are your nahikoa. own. Do with them as Ostra, Aumenta eta nik un- uste dut, uste. Eta, a ber, hor... Komeni da, a ber, bukatzen danean, digamos, bide dana, diru hori ze gelditzen da hurrengo partida baterako. Ez, Partida bueno, hontan. Eta bakarrik... partida honetan idazten duzun dirua eta erabiltzen duzuna, sobrante uste dut, gelditzen zaizula gerorako. Ja, baina baina igual hobeto da erostia gauzak, ez? Total, bestela setako. Ah, men beia, berdina. Zegoan milagroa da ez da gizan. Baina komeni da kaos desertura zoazen partida guztietan dirua erabiltzea. Osea, eta nik batek erosten badau, gauzat bestiak ja ezin da erosi. Hori da. monedas. Batzuk dira taldekidei emateko, eta beste batzuk dira pertsonala. Nik hartu dut exotiko. Eta gero presaudetean en sus markas jarri eta listo. Ah, vale. Eta eser erosi nahi ez baduzue, ba ez erosi. Ah, ba, ya está. Ah, zuek monedak. Nik ez, ni directamente. Vale. Eta oin, Nurgle, Slanes edo Nurgle, Nurgle. Ala ez. Nurgle, monstruo gehiago. Ba, Vale. Venga, Eh, venga, Get- Nurgle mola mogollón. está fuerte. Nurgle nuggets. mola mogollón. Los Vale. nuggets. Venga, Nuggets. nuggets. Aupa nuggets. Venga, Eta bestia, campamento de guerra helado, infame, manadas Grimhold. Ba, ez. Venga, lasto. Last of Us. Ni aukeratu dut, ni berdea Orduan naiz. lato. Bez, ni urdina. Ez dakit zer eman. Los nuggets. Claro, ni naiz tatuaje celta. Cauen dio. Irugul. Y hombres bestia. Hemen dare hombres bestia, bai. Ez dakit. Honedia los Ez nago ziur. Printzipioz egon beharko litzateke kausaren fakzioan badaudelako. Ba. Baina ben, no. Kontuz, kolore berdedun with poison. Stand well back. mobidak baituzte txaiak bere inguruan, estanda egiten dute eta, bueno, Bai. da apur bat nazia. Be a long way down, lumber. Estanda egiten dute de bizitza galdu, beraz kontu, horiekin. La madre que toparia. Zesara eta klase da hori. Hemen monstruo gehiago. Nurgle, you are the best. Nurgle, you are the king. Ja. Niri aitona Nurgle zait asko gustatzen. Ez toka diruik. Bai, badaude. Vale. Asto potro. Hauntz potro. Bai. Bai, mola. Asto potro. Daukazue posioak, amen. Otherwise, a storm Posinua hor ez galdu, sweep you up. That's a good coming, Glory. A ber, nun dago... Nun dago hori. For the send to godhood, as did Sigmar. Potoloman nun dabe. You embody. Think you to know those Amen. A tomar Gain- por saco. Eta gainera potoloak askarrak dira mugitzen. It's better you remain mortal after all. Zoritzarrez batzuten egin dezakete hori. Bai. Buah, Hala, bera. beraino. Kontuz hemen salto itzen botzue bizitzak entzen da. Esango nuke zetz. Not Relato. bad for a
Ez da altuera handia. Ez, esaten du ze Fallouten, ni. Borderlandsen ez dao. Han, esplotau! Bueno, hau ez da Borderlands. Hau da gehiago Left 4 Dead, baina Warhammer. Warhammer LED. Ez dut Bai. ikusten ezer. Arkulariak ere badituzte. Bai. Bai. Hala, mola. Bai. A ver. Gauza bat dira pizteak izatea, baina nolabaiteko adimena badute. Ba hori ez toka grazia. A ver, Death pixkat sarkituta dago, Ez que ni pronon Ba, bai. Bueno, baina hori berdin da. Ja, bueno. Gube bai gare sarkituta baina. Bai, neri medikoak esan sostan indala este batzuk. Borderlands era antzeko parecido, Bai. Bueno, baina Borderland nola dan tipo kartun Joko motagatik, joko motagatik edo grafikoagatik dapur bat ezberdina. Bai, baina, que Borderland nola dan kartun edo ez da kantatzen Minotauro. Hala. Sarkitutako hori. Ostras. Ze, ostras, zenbat bomba dauzkat, ba? Ez dakit, baina bastante. Hori ez da, Bonifikazioak bombetan, Claro. Segi. Zela botatzen zian bombak? horiek ere dira hartu ditugun bonifikazioak taldearen eta bar. vale, osea, bomba infinito. Ez, infinitoak ez, baino gehiago. A ver, poto. Claro, horregatik komeni da batzutan dirua partida bakoitzean gastatze, ez mapa guztietan. Epa. Bombalaria. Ez dakitu ongi azaltzen dangoen movida. Bai. Ni lehen gastau dut mordua eta gero importante Igual sale aurrengorako azken partida aurretik ba ez gastatu dirurik. Bueno, baina hobe dugu hori ez aipatzea bada espada. Toin? Jarraitu behar dugu. Hauen, dio. Nundao. Baina nora jarraitu bio. Hemendik. A ver. Eta seriekin jarraitzen ikusi zuen Last of Us. Ja que Last of Us Bai. Bakarrik. Lehenengo kapitulo bakarrik. Last of Us, bai. Last of Chapel of Us. Nik ez dut jolastu jokua. Niri asko gustatu zitzaidan. Nik ez... Bigarren atal apur bat bukaera apur bat nazka, baina bueno. Nazka momentua, osea, gertatzen denagatik. Ni bakarrik ikusi bet. Bestela... Baina ikusi duzu denok, Ni lelengua Ez. baka. Ni lelenguan... ikusteko zati asmorik. bat. Ni bai. Ikusi behar dut, bai. Bai, orduan Ja, ez dut no. esango. Baina Ojo, hirugarren horretan, atal edo laugarrena hori izan zen, osea, mukiak, osea, kentzeko paper asko. Bai, jo, Bai, gainera- Badak ikusten atales ari nahi zen. Hirugarren atala, eske... Da... Berriz hola, atzera, como de repente, digo, hau... ez dakit. berriz atzera. Esango, ritmo... No sé, ez dakit zela esplikatu. Pixkat, como... como speed... Ez dakit. Ez dakit zela esan. Aldatzen da ritmoa, baina ez txarrera, osea... Da como kapitulo bat ola aparte, ez dakit. Hemendik eskaileretatik ora. Bator beste oleada bat. Zerreia berandu gabitz. Ni gero egon nintzen entzuten podcasta kapitulo bakoitzana progamerrekuena eta erak oso ondo berbaitzen seriai buruz adaptazio moduan oso ondo zagola eta Igo, Eske bideojoko bat adaptatzea zaila da. bai. baina Last of Us dauka gioi bat oso cinematografikoa. Orduan, horrek lagundu. Egia da, zenbait gauza asmatu zituztela,
Bai, gauza batzuk aldatu. Baina, bueno, behintzat ematen dio apur bat zentzu arraro bat. Eta gero egotia, esaten da zeben horreke, podcastekuak, notatzen dela, claro, dago, kuaren sortzailea dago serian eta ekipo dana, jokuan oso fan, eta hola, eta nota bitxen dala, asko. Onde ida? Ni galduta nago. Ni daukago gu Torri. ikusteko Fallout. Eskaietatik gora eta gero zuzen. Ni Fallout zaitu naiz jokatzen, baina zeu zergatik ni ordenagailuak ez dituzten. Joder, bat ere ez? A ber, bizitza. Frogatu nuen Anteon dena protagonista, itxaron hori da Metro. Ja. Azten zarela ume bat izaten eta garri behar duzeula izen eta movida guzti hori urte betetxarena. Iru. Fallout iru. Ba, irua esaterako ezin dituzte nire izen idazten. Beraz, ezin izan dut jokatu, baina jolastu dut Fallout Shelter. Eta gutxi gora baira badaki zer. Ondao potolua. Baina oso Eriburu desberdin. doan. A ver, no, a ver. Ni gomendatzen bat jokatzekotan New Vegas. Ya está. Nik dauzkat Epicen oparetu zituenak. Andao bizitzia. Igual, ia denak, igual. Ez, uste dut bi direla. Ba, izango dira iru eta New Vegas, igual. Begiratu beharko nuke. New Vegas da iruan spin-off bezala. Eta frogatu behar ditut metroak. Etorri ona. Nola juntzate? Berriz atzera soiazte? Azu? Ni aurrian nao? Ja, nondi. Ba, ni nao lekuen. Zer Baina dakit dao... A ber, etorri ona, ti. galduta nago. Bueno, galdu gara. Hala. A ber, etorriko zate ona. Bagoaz. Eta bihar badirudi estrenatuko dutela edo lehen trailerra GTA 6. Bai. Hori da esaten jendea. Vice City. Ni nahiago izango nuke Red Dead Redemption bat PC-erako edo irua. PC-erako. Hilin bioste. Niri GTA 6, ba... A ver. Hala, hildoste ja. Ne. Hala. Erretzen baldin manao. Bosgarren egin zitzaidan oso luzea jokatzeko. 3 pertsona irekin. Nik egunen baten nahi dut berriz jokatzea historia. Olastean bastante online. Online. Amendik GTA ez, Online. etorri. Hortik junbida. Amendik. Pale shadow of the true elven gods, you know. Nahiago du, gehiago gustatzen zintzaidan Red Dead Redemption 2. Bloodkins, Korne. Vale. Korneran jarraitzaileak. Guau, chaval. Zelan da joku hori bakeruena R2 Red Dead Redemption. Ez baina R2 de 2. R2D2. Ala, Mola pikutara. R2 de 2. Ulertu ez nuen gauza da, bigarrena dagoelako PC-rekin Dana jokatzeko, pikutara. Bai. partida pigutara. Lasto Eta zure. lehenengo ez dutela PC-era pasatu. Ala. Osea, que raro, ba, Rockstar atatzen da un PC-erako, ez da? Atera dute remake antzeko bat lehenengoarena, baina ez dute ezta grafikoak aldatu. Ala. Hili Perandu naiz. rescate. Baina ze galtzen du, kampaina basua o... Kampaina osoa. O... Ez, kampaina osoa. Bueno, Ala. Derrota. Derrota masiva.
Ez gaeldu erdira bez. Claro, hemen galdu aldu zedozein momentutan. Claro. Bueno, baina guai dago. Bai, hau gustau jate. Se mapa diz... Hau da roleplay. Hala. Cofres malditos purificados. Hostia, berroetabi, Gauza da, pasatzen baduzu movida hau, elortzen duzu emperadoraren kutsak. Eta hori da kutsarik boteretxoena, baina, karo. Ostra, lasto, Hostia, neo. Askotan galdu dut hemen ere, Venga, Eta hori niko badatzen duena veteranon edo kampeonen. Bueno, eto bat du jende oso top. Bai, urrengo nivela. Horre ez dugu jolastu bihar, Ya no kostatzen jabau. Volver a la fortaleza. Volver a la fortaleza. Borber. Borber a la fortaleza. Eta, bueno, nire dauzkat berreun moneda del peregrino. Berreun. Bai. Egun. Ba, nire zakizatik berreun. Ba. Nun sabiste. Berri zemun, Bale, baina mapan dago. Claro. Vale. Hemun zuk. A ver. Vale. Kofre. Orain fijatu gehiago ze eskatzen dute mapa guztiak. Vale, anillo de caballero, eta ez da izan. Recluta. Aceptar. Eta orain mapak aldatu daitezke. Barkuaren izan daiteke lehenengoa, edo azkenetarikoa. Ja. Os falta, Bai, nago kofre batzuk zabaltzen. A ver, ze hobia tokatzen da. Okerra Bueno. eta... Hori ikutzen arabera. Emperadorena onena. Bai, esto. Eta gero ere forja daukazue gauzako betzeko eta bar. Bueno, sin más. Neo, o Arlak falta. Baina zihun naiz, zuen gana. Ez? Izan da de Japupat. Matrix akatsa. Every journey through the chaos A ver. wastes is different. Gora oin. Once begun, you must see things through to the end or return in failure. Monstro gehiago. In the Halo, the site is cursed by the chaos gods. Bring me back something nice. Vale. Gero joan berga urrengora bai edo bai. Ezin du aukeratu. Gero, ketxen duzunean bide bat bestea moztu egiten da. Gora nabera. Ora. Gora. Gora. Ni gora eman jat. Berdin da nora. Hostia, ze izan da hori. Stargate! Bueno, ni internet botatzen denean. Han, mundu errealeko deiadarra. The chaos gods seek entertainment in other lands. Hostia, ze You izan may da hori. proceed in relative safety. Bizitza errealeko deiadarra. Ze da hori? No, repatu. Joder. Hala! Gigantosko! Ni internet dago apur bat zoratu, ta... Zerbaitik. Bai. Ikusten zaitu de repente, boom, aurrera kartera. Golpeka. Urriauta. Hil horri.
Bai, está lagueado. Priki Taco. Tanks. Eban itzulpenak egiten Ya está. online Buelta da. telemático. Bueltau da. Bueltau za, hola. Bai. Es... Bugueado, tagueatu da. Me cagoen. Ah, Urten eta sartu igual, lasto. Bestela. Es, badoa... Da internet konexioa, batzutan egiten diz... eta hau? Bai, hortxe geratu da. Sartuko naiz berriro. Ez daukazu ez errez gehiago jarrita, ez da. Ez. Discord eta... Steam. Eta ya está. Baina Discord ere moztu egiten zeizu. Lo que pasa que urtetzen bada igual dano botatzen gaitxu partidatik, ez? Claro. What's Carrick know? A ver. Esango Ya nuke está, zet. ez? Mensare. Igual momentuko gauza da. No, zelako leku marabillosuak. Earra. Hemen be dago bronka. Kofre magikoa. Venga, vamos. Comienza la prueba. Caga. Kofre broncas, venga. Eta... Venga, etorri. Beber. Beber. Etorri ona. Malvavisco de cuerda. Hemen urre mordua. Hola. Troya. Graco Jalisco. Etorri ona. Ai. Zer daukazu, Bilisa, ba, ikusiko zuen. Toma. Jo. Hola. Opa. Etorri ona. Etorri nere Jipoia. atzetik. Jipoia. Hori. Astromágico. And your reward. Don't forget it. Gaur egin duzu zeneko bat bi ordukoa eta ez dut arazorik izan. Igandean egin duen marrazio bizidunak 4 ordu eta era zen horrelakorik gertatu. Kontuz. Joder. Ya está. Recoger. Eta bueno, oraindik sartzen nago. Bueno, es más gente. Agrolisco. Chispitas deitzen didate. Ostras, más gente. Oh. Cuidado, el anchoqui dao. Beste gente. Bai. Fiestuki. Danak dantzan. Epa, ya está. Emperador. Ezin nahi sartu. Nola esetz. Bidali behar didaztu gonbidapena berriro. Vale. Baina hemen sare. Ez, bota da. Itxaron. Ya está. Ni pedante. Oh, Sí, que raro, sí, hemen dago. Eman dut Barkatu, zuzenekoak. Hau, bueno, zuzeneko mobidak. Basta. Ba, zegoea. beti zeu zer gertatzen da. Ibaiatzen ba, jazta, konpondu dago, eta bota da. Sartu zaila ala. Bai. Ya está. Orain bai. Hartu kofria. A ver, gigante. Non dao. Potrolo. Non dao jo. Hemen bukatu dugu. Agora. Agrolisco. Xagulisco. Tarasca. Recoger. Estado ese. Xautu indigun. Anticimex. Eta bain gora, zer Ai. dago. Nondik hartua? Gora edo bera. Urrea. Neo, gora. Ahora, verá. Amendik. Verá. Are thick with trades, but we only see your blood. Hemendik bera, ez? Kontuz. Have you not been
listening to Ah. Lorna. ¿Cómo se la juega? Amendik, Amendik. Just be glad they're not here, Azungi. Bloodlords are bad enough. Va, Hechi sube, no ha capturado el show. Banoia. Baina Amendik ez? Nundi da? Ez, hau da... Beretan ez gaude hor. Joder, vaya zenba gente. Joder, Hau da nola esan... Ilusioa. Ilusioa da. Ilusión, baina ez Zentzen de... movidak. Ez baina, ez ilusión de joke ilusión. Zentzen movidak dira hauek. Ez dira ilusioak existitzen. Ez, eskabenak ez dira existitzen. Porque todo lo que piensas tú. son ilusiones. Bizitza dago hemen, zein nahi da? Ino beneretako. Guztiak daukagu bizitza. Ya está. Ilusiones. Ni ez neukan, ni gutxi neukan. Nola jumbi gabe. Aquí. Bai. Vale, Amendik. vale. Amendik. This looks like Hau Amendik ez da bera. gure basea ez da? Bai eta ez. Baina bai, ez? Bai eta ez, baina Ez bai. duz ikusi mapa ditzen den la ilusioari nezaki zer. Bai. Rapaudet. Drogatuta gaude. We are there drogging. Oh. ¿Cuántos? Can you not contain yourself, One-Eye? Stop shooting me! Orduak gora ala bera. Ziot, bide bat bera, hemendik. Bai, nipe bai, baina ez dakit gora ala bera. Xagua goitxi da. Bueno, arratoiak, ero hombres bestia, ero... Me de izango da. Hombres bestia conforme a rata. Hori, rata bestia. Errazagoa da ulertzeko gizakiek. all knows what it means. Empaladorea! Ez dira empaladoreak estrangulatzaileak dira. Ez, arrapa dotza, empaladore. Como en la lechuza, ez dut asmatzen. Trak! Gaina hemen dira zegoen. Hemen dago harri bitxia. Ah, hemen da sorginena eta hori. Ke guapo. Bai, eta harri horrek zer die, ba. Ez dut jakin. Eta orduan Kaka. gora jute maga? Bitxo baten kaka, ostio gigante baten kaka fosilizatu. Harria berdez bada... Nahiago Hori ez. dudez jakin. Berdea ez. Piedra bruja baldin bada... Hau ez dago urruti zera. egon behar da. Hala, ba, bera berrez. Be... Joder. Hala. Oin bera. Bera. Haixen dago legu. Ostras. Ez da ginun Ba, gara. betik ezin bada gora. A ver, hemen dago, Hemendik estolderietatik. Hemen arma berdea, horre zebe. Ezin nahi sartu. Hemen bera. A ver, guazen. Reflejo de las coladas de Helmgard. Eta nundi da hori. Galdu inga ja. Bleach spirits. No more fires. Taka. Benetan. Che. Encuentra la puerta del hito. Ez, I shall wait beaten. Zein harrapau dutza. Prattling. You are prattling. Bugueauta. Berriz da bilbukeatik. Bugatti. Alto chapel abandonado. Vaya. Nice. Ah, Ja, buelta usa.
Auskalo joaten da, etortzen da. Ez dakigu dago. Gerteaz. Gauza da jartzen du bala internet badauka dala. Bueno, lasa. Cámara del peregrinaje. Bueltauko da. Bueltatzen sanean abisa. Bueltan naiz. Vale, invita bingotz. Ya está. Tan ez dauka dala, arraroa da. Pitau dotzut berriz, vale? Ahí va, noa. Hemen dago arma berdea. Non dira? Straight from the boat. Kiepa ahí! Empalador! Estrangulador. Vale, empala estrangler. Ardautxua. Vale, etorri da berriz. Typical. Ez dakik nundan bide. ¿Dónde? Ez dakik nundan bide. Ah, narritik. Narritik ora. Hamendik ez gajun. Ez? Jendea dabil. Amen. Zein da horre? ¿Mm? Zein dozu hor? Han dago. Baina, gortik ez da. Goitik izango da. Hemen goitik. I think it's this way. Bai. Tira pal norte. Hemen? Mm. Honen nundare? Ah, hemen dare. Lasto, ze moduz? Strike them down. Bueno, Ah, aldu da moduan. vale. Baina gorrotu dut, egon gara ordu bat eterdi edo horrela jokatzen ongi, arazorik gabe interneten, Bai, eta Juan Bergara arantza. Eta bapatean joaten da, eta itzultzen da ez dut urertzen. nire uste ez dago baten bat zure etxean jolasten My zeuzetan. creature's dead. Bideoak ikusten. Clean Ez dut uste. coming. This is the path, Dory. Iztizte paz. Hala, guazen horra. Hau, Zaten duena, eskerra joko hau gaindituta daukadan. Bukatu dugu pantalla. Listo. hau itxita dao, bestian zabali zeuan. Hamet izan lehenko mapa. Hor zulua zeuan eta hemen botatzen zi. Ja, manera campaña mapa. Hala, que guapo. Atematika. Arte magikoa, ikusi, que guapo. Venga, guazen. Merezi izan da ona bueltatzen. Guazen badare hemen. Estela jartzen du, 30 segundutan bukatzen da partida. Baina ez da hemendik. Etorri. Askar. Hoi, segundo. Bagoia. Non zaudete. Tic-tac, tic-tac. Eskerrak bat heltzen bada gainditzen den. Bueno, gelituko naiz hemen hiltzen arratoiak eta... Etorri. 10 ze hemen segundu. gare. 5 segundu. Lau, hiru. Ole, bi, ya está. bat, Bat, cero. Esto está laga. ¿Eh? Ah, bai. Aumenta la velocidad de los ataques, cuerpo a cuerpo. Oso ondo. Eta distantzia. Perfectua. Vale. Kanpoan gelditxo naz. Bai, baina zuri ez dut zuingo You zebe. may find shrines along the path. Hala. Offer coins to earn miracles. Templo de lucha. Aukera, Ez dago ez aukerarik. Ez dago besteik. Ez. Baina da de descanso, eso. Bai, hori emate. Have any of those Bai. strange coins? Offer them to the shrine to receive a Vale, miracle. ba. Or are you feeling generous enough to buy a miracle for your whole party? You each have your Ebe own bai, hau nahi tablet of dut. coins. Ezin dut. Spend them as you wish. Hartukot milagro de Grimnir, un monstruo poderoso. Pues, Un poderoso monstruo te espera en el siguiente nivel. Tu salud 20... hori ez dut hartu behar. Inspiración verena. eta bestia, milagro de Mogrin.
Hartu nahi dozuna, eskinean bebai dauzkazu geixo. Ja. Reduce el tiempo de espera en la barra de habilidad. Una parada perfecta hace aparecer un orbe que reduce el daño recibido. Ala. Ala. Chuse. Ala. Tau? Ni jarri dut, txamponak 10 metrora badaude jasotzen ditula, korne. Corner. Vale. Hauze. Hau liada. Maldito. Ni jainkori gustokoena. Corne. Hau da... Berserker asko eta errako hauzta. La liada. Ikusi, Korne es el dios del caos más poderoso. Ba, hori esplikau zinun. Cornen asuntua uste. Lore pixka kontatu. Kornek nahi ditu odole eta burezurrak. Punto pelota. Burezurrak, ipotxak, elfoak, Beware the skulls of your enemies. gizakiak, Kill. gizaki muskerrak. Berdin da. De todo un poco. Ammunition for those who need such. Eta zela eskaintzen dotze, gero altarren baten, hola. Zuk derra, osea, izurtzen dozu odola, eta jazta, ja, beran gana doia. Ala. Eta zazpi buruezur punto bat. Bere markagailuan. La madre que lo parió, etorri da. Sorpresak. Hola, badator, guaul. Ana, albondiga. Engendro. Engendro. El caos. Kontuz janitxe maotzue. Ya está. Bad as Cousin Ockery. Exceptional. Ala, R pixka eta albondigak, beroak. Ah, Hauengatik esan dizuet. Jokatzeko modu hau da jokatzeko zuzenean hasieratik. Partidak luzeak direlako. Kauen sort. Emon horri. Ala, beste bat, ze. Hau ez da bukatu. Ze da hau? Buru ezur. Ta hori? Ta buru Korne. Korne. Ba, baina gertu inda hola, sin más. Partidaren gauzak. Ez daukat balan. Hauen, dio. Ze bi aldu oste. Baten bat falta, men? Ez, bano da gare. Bizitza biadet, bizitza. Chaos wastes. It was a war of the gods in which there were no Bizitza. Lagunak. Bizitza. Hola, bi. Sacrificio humano. Dana, ikusi dozue bera? Dana... Korneren txat. Horregatik Korne betik irazten du. Bizitzian. Bizitza. Ya está. Rekuperatu naiz. Hemen berdea. Hemen ez dago esebez. Atzera, Ez taldera. Oie, hemen... Hemendik. Kakauztelan ingurutik. Hemen ez dago esebez, bez? Hemen bakarri dago... Odola eta kaka eta... Uf, que asko. R dena. Hemendik. Korneren...
hemen danak dare... Sacrificio humano, y la hostia. Itxoin eri. Eta goitxik alabetik. Ba, goitik izango, hemen ez dago, bai. Bide dago. Vale, hordak. Badator atzetik. Misio hauek dira jokatzeko Eskun atzetik dator bat. zuzenekoaren aurretik. Baten badator atzetik. Noa soia zu baina. Oh. Explosion. Explosion. Baina. Cowing shots. Your failure, assassin. Stay close. Hala. Granadak zela lantzatzen zi, Je? Eskerreko botoiarekin. Ez bost, ez? Claro. Bost eta eskerreko botoiarekin. Ez daukat. Orain Borderlands zaude. Bai. Jo, es que, serioso. Motion, who wants it? Sigma protector. Bomba, joder. Calavera. Kusi. Bomba. Calavera nazi. Windowkat beste gauza bat, Zera. Invisible naiz. Hemendik ez da. They'll not pass this door. Ba, eltarren atzetik. Kontuz zein da bomba botatzen. Kontuz horrekin. Hornek. Minak. Beste bat. Que guapo ikusi eso hori. Que guapo. Asalto, ¿no? Horrela. Bai, salto ito, ni? Bomba. Hala, zein dago granada botatzen. Bizitza. Arlak, salto ona. That's right. Nun dare bizitza. Estrangulador. Nun. Ikusi dut hilbiot. Ya está. Ni nago hemen zurekin, lasa. Nun dizoia? Paretan. Paretan atzetik. Osta, urten zanian Neverwinter jokua, Bai. jendeak atatezoan trukuak eta txeginuan bugak eta eszenarizoan azpitik eta... She don't have any, that's why. Shard chip from a block of ice, that's her. Shield rat. Hala. Bota horri. Badat, ostra! Aspaldi ikusi barik olako... Hor da bat lehen. Tengo pantalla. Hemen gelditxuga Neo tani aislauta. Neo eta bere bombak. Ba, bombas. Hala, venga. Que corra el rol. That's right, Kruber. Let your training show. Dana batera etorri dia hor, Hori behitxala hor da bat. Eta hori unitaterik aulenak direla. Bueno, baina danak laguna dia. Hala, kontuz. Arratoi alaiak. Ratoi alai. Hemen ez daukazu robot alaia. Ninja robot alaiak. I'm not feeling Bueno, It's no wonder you're still standing, Kruber. reckon I'm done for. gaur lato ze jai hartu dezu ero. Bai, hasi naiz goizetik bakarrik lanean. Ze urrengo astean hasi behar naiz
pluriempleo. Goizetik dendan eta atzaletik beste lan bat, Hori bai, bomba, Bai, Bomba alaia. bai, notizia ona. Bai. Oso ondo. Eta pentsatu, total, 3 egun, osea, nola jaiegunak daren, hiru atzalde diferentzia gelitzen zen, eta esan dut, bueno, 3 atzalde hau jai hartu. Where does the river lead? Oso ondo. Iruditzen jat, oso ondo. Bai. Bai, azkenean adibidez, ostegun atzaldea, puente izan da, eske, Be bai. ez da lan inbia. Oin disfrutau Boa. gero kalendarixo Bai, itzen. gero, denboraldi baten, bai, fizikoki nahiko, baina, bueno, onerako da, eta... Hori da. Zu, lasto, azkenean zeus aurkitu ezo ero? Ez? Esebe. Jo, animo. A ver. Cago en dio. Buah. Qué guapo y super calavera, man. Uepa. Sí. Están de ahí modo. Ala. Ala, harrapatu esto. Ai, pólvora beltza. Cago en dio. Ala, zenbat bitxo dare oina. Coge barril. Bai, barril eta nora. A ver, nik eskolta ingot eta... Kontuz. Me han dado. Nun Oh, sale. güey. Erdi erdixa. Baina, aula naiz. A ver, eta nora eraman behar. Nun dago atia. Baten bat hemen granada botatzen da. Bai. Eski, Hori izango da. lokalitzau nun dan atia, eta egin tipo cadena humana, bueno, ez dakit, cadena humana ez, Ala, eta bitxo hori, ni Hora atzi. aurrean da. Baten bat, neri Ostras. joten ta. Ala, directamente hi. Hemen jarri behar dira. Ostras, bi daude. Oso ondo. Baina nahi salbao. Ja. Ez da erraza. Ultixa. Ze ulti. Txusa Nola da? zeitzen dut. Ala, beste da. Ala, nun dago lasto? Lasto hilda be bai. Last of Us. Baten bat salbao biako zu. Bueno, ez dakit nik. Gorra. A ver, venga, yeah! Venga, baten bat etortzeko gure gana. Ja, jende asko dago mintxe. Eta erraza. Baina bin artian bat salbatzen eta bestia joten. Ja. Baina asko daude. Ja. Ez da. A ver. Ya está. Hala. Joder. Fiesta. Jende asko dago hemen. Bai, eske olakoak organizabia da ondo itxeko segitxuan hori 3 barrilak eramateko segitxuan, ezten ba gailtzen beste papa bat ola arratoiekin bezan berdeina. Ez baginan organizatzen ondo itxeko. Ja, hirugarrena. Nura eruan bizu. Zenba falta dia. 3. Buen tío. Gainera da urtetzen dionek haundixak. Joder. Candice hauek. Venga, ni bigarrena Elitea. nago eruaten.
Joder. You're sorely wounded. Venga, bat falta. The Rockhelm breathes his last. Ala! Akabo mundua. A ver, ba, joder. Ala! Neo, zu bakarri kontra el mundo. Ni bakarri, pero ia hilda dago. Jende asko dago, men. Bajun bat salbau. Ja. Torri hona gora. Kaba horrek. Venga, salbau askar. Ya está, ni bestia. Don't want me to have all the fun, do you? Me guazen laurok barrilan bila, a ver. Venga, azkena eruaten nago, Bai, ni Hilin eskolta. bioste. Ya está. Buah, chaval. Sí se han dado. Never understood this fuss about Corn. He's just keen with Buah. sophistication. Uste dut izango da nire azkenengo partida. Like him. Baitanu. Ja, gau erdia, ba. Kontuz. Joder, atxetik. Claro, osea, jokatzeko hau hasi basa jokatzen bederatzeetan. Joder. Osea, ordu bete eta erdi irauten duzu jokatzen. Joder, justo. Ez dira besteak moduan dela misio bat egiten duzu eta bueno, ez dese gertatzen, hemen da bos edo 6 misio jarraian. Gainera... One eye. Ja, panoia ni, Ah, ja, indotzo. Joder. Ni bizitza barik gelditzen nao. Tocat un toque de vida. Bueno, baina guai dago. Ah, dauka otra... Beste bisitasun bat dauka. Ez? Bai, jokatzeko aldetik behin jokoa gainditu ematen dizkizu aukera gehiago. Intensidade. Roleplay. Vale. Se mandotzu. Oize, itzen dozu bestian habilidadia, ala? Ez dakit, mandu, F eta hori egin du, karga. Ah, ni oso motela naiz. Bueno, Bueno, kostatu da. Erra. Buah, chaval, etxoen motela uno ya. Bufa! Claro, hanka txikia kasu. Claro, ni miñoak. Buah, reduce el tiempo de espera. Buah, chaval, saia hau, Eta hemen bertan berala... eta luzea. Joan gaitezke, baina ez. Berriro hasiera. Claro, hau behartzen zaitu... Baina, uste sona, bera. Valgensin. Ja, baina eske berandu da. Ja, bai. Eta venga, dauze. Ya está. Venga, va a salir. Separar... No. Eta lau mapa falta ziren, osea, gehiegi. Bai, Bai. Ba, salir. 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 Bai, argi jartzen dut, perderás el progreso de la misión. Baina, bueno. Baina, ondo pasau dugun denbora edo eskuek, ezin dozkueken. Hori da. Gustatu zaizu, ez, modu hau. Bai. Bai. Ostegunean hasi barko gara lehenago. Totalean izango Zuzenean ziren, dena, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pantalla. Utxura gara. Joe, bastante jolastu dugu. Bestietan baino geixo. ja, jokatu du Westea lehenengo, DLC-arena. Ja, bai. Bueno. Bueno, ba, oso ondo egon da gaurkoa, bai. Beraz, ostegunean emango jau, berriz. Hori da. Así que... Ba, eskerrak ikusten. Eskerrik asko last hori DLC hau ekartzea gaitik, eta Hori da. omen
Akerbeltz honek ikusteagaitik. Eta hori Warhammerrei buruzko hori denagatik. Bai, Esker. joe. Mm. Bai, ze oso ondo dago. Osea, historia aldetik eta ondo etortzen da. Eta lato hemen gure, lasto gure eminentzia, bertan. Bueno, ba, eskerrik asko Neo, eskerrik asko Berdin, bai. Arrak, eta eskerrik asko Lasto, eta aurren arte, Berdin. ostegunean berriz ere. Aio gazteak! Lehenago, Ostegunen lehenago. Venga.